Bigarrengo platera, aztera goaz. Bai. Eta zein da izena? Ba, egaluze tatakia, porrusalda kremarekin. Tataki hau japonez toke bat, Bai, ezta? egin dugu Japoniar Euskadi konexio bat. Hori da, osagarriak dena bizi. Egaluzea, teriyaki, olibolioa, sakura kimuak, mitxoleta aziak, Gernikako piper berdeak, porrua, azenarioa, patata eta tipula. Hori da, hasiera. Hasiko gea. Eta baditugu hemen osagai berriak, Berriak, bai. pixkanaka. Hasiko gea ezagunenekin. Hori da, Betiko errezenakin. errezenakin, Kasotan hori da. ezagunenak, errezenak. Betiko porrusalda bat egingo dugu. Hori da, Kasu honetan, gero termomisaken sartuko dugu eta krema bat egingo dugu berarekin. ondo. Niri beti badago jendea porrusaldari atzen horia ez diona botatzen. Niri behintzat gustatzen zait puntxu hori ematen diona. Bai, Gainera plateran kolore gehiago dakagu. Orduan, Hori da. botako diogu tipula. hori da. Pixkat hemen erregozi, ezta? Hoi da. Bale, gurrezko. Kutxara. Zen hori da. Ikusten duzu fenomeno honek, aste guztiontan ze teknika desberdin erakutze dizkigun. Batzuk ez dira bate errexak etxean egiteko, baina ikasila Hau- hor gelditzen zaigu, ezta? Hau errezeta hau, Etxean egiteko. etxean egiteko ez da zaila. Ez da zaila. Rezeta honen, trukorik garrantzitsuena da hegaluzea ondo epelduta egotea. Frigorifikotik 2 edo 3 ordu egin baino lehen ateratzea, hotza ez egoteko. Zeratik, tataki honen garrantzia handiena da gero barrutik egin gabe egotea. Gordinik egotea, Gordinik ezta? egotea, hori da. Baina gutxienez epela, ez hotza. Epela, Hori da. horregatik. Ondo epeltzeko Hori da. azkenean, Bai, askotan hori iritsuletakin da gertatzen zau, ez? Berdin. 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 Pixkat atea eta temperatura ardezan Temperatura, behar, hori da. kanpoko temperatura. sukaldean utzi, Hori da. pixkat epeltzea. Hori da. Orduan egingo genuke, hau dena ondo Pixkat erregozi honela ondo. egosi, bai. patatak prestatuko ditugu. Eta gero ura gehituko diozu, Eta ezta? gero ura Hori da, gehituko pixkat diogu. ura ipiniko dut, batxarra. Bai. Eta horrela prestatu. Bai. Eta galuzea egiteko sartaia berotzen hasiko gea. Hemen ura nahi zunia botatzeko. Hori, Vale. Entxen, hemen buelta eta buelta, ezta? buelta eta buelta. Hori Lau da. aldetatik emango diogu. Hori da. Gero porrusalda platerazpian jarriko dugu. Eta gero piper batzuk Frijitu. frijitu gainetik. Utziko dugu pixkat mosten. Bueno, Gero debakagu gozi ja, duzu pixka bat? bai, Bai. botako dugu patata. Ondo nahastu. Bai. Eta hau nola ez, berak hemen ez du berrinduko, termomizan sartuko duzu, Termomisa ezta? sartuko dugu. Urarekin beteko dugu. Hori da. Eta patata gozi arte, Bai. patata gozita dagonean, birrinduko dugu termomixean. Hori da. Pixkata batuta hola nahi duzu, o ez? Ez, Hola entziko da? horrela Hori da, igoko bai, duguzua. igoko duzua. Eta bitartean, jungo gea aurreatzen pixkat, piperrak frijitzen jungo gea, Hori da, gai. zu piperrakin eta ni galuzeakin. Hori da, ondo. Bueno, piperrak Bale, ba. egosi, eta tatakia, egingo duguna orain izango da, mitxoleta zietik pasa, Hori da. alde guztietatik. Eta ja daukagu. Esan behar, platera hau, I+G-ko afari batean egin genula, egin genuen gure jatetxean danakon afari maridaje bat koktelekin. Bai. Baita tabernan, koktelak prestatzen ditugu aste bukaeratan. Bai. Bueno, aipatu nire emazteaz gain, jatetxean gan egiten duten jendea, nirekin sukaldean Ester dago, eta gero aste bukaeratan bi kamarero etortzen die, Asier eta Noelia, eta beraiek enkargatzen die pixkat koktelen inguru,
toniken inguruan prestatzea. Lehen urtean presentatu zen Asier, nire kamareroak Gipuzkoako koktel sarian. Dela 5 urtea zen, eta, bueno, esperientzia hartzen, zati jende gaztea da. Aukera ematen diozu, ikasten juteko, praktikatzen, ateratzen baldin bada kurtsoren bat, gustatzen zaie jutean animatzen diet, eta, bueno, Beak ikasi dute, eta gero, askotan izaten da, ez dakiela, enun egin, praktikak, ikasi duen hori, ateratzen dinean kurtsoren bat, edo baskulinarin, edo zei, edo beste alako akademia batzutan, juten die, osatzea, eta azkenean hori dena, jatetxeari baita ematen dio berezitasun bat. Eta orduan jendea badaki aste bukaeran dakala aukera hori koktel bat desberdina aste bukaero hartzeko. Eta bueno, jendeari gustatzen zaio, hombre, hemen ez dakagu agian ohitura asko koktelen inguru, baina bueno, gin tonikekin eta hori bai. Gin tonikekin bai, Bai, egin genuen, gelditu ginen Gipuzkoako 6. Egin genuen oso gin tonik berezi bat, sukaldeko teknika batzuk gin tonikean erabiltzen, orduan pixkatena naztuta. Bueno, hau deia dena, Thermomixean sartuko dugu. Eta bueno, esan bezala, Thermomixa bai etxe askotan aurkitutzeko aukera da, etxeko andre askoek erabiltzen dute, eta bestela beste kasu bat izango ditzake, birrintzia. Birrintzia, etxeko turmisarekin. Eta beti bezala. Orduan, gu jadakagu hemen, pixkat aurreatzeko, nola geldituko zen gure... Thermomixatik aterata, ez da? Thermomixatik aterata gure purrusalda krema, pixkat epelduko dugu, eta ja piperrekin. Puntu zen. Hone aldatuko ez, zuri latzai, erregabe. Eta neri emango diogu orain bizitasuna. Azkenengo gunia mutila. Erretzen. Erretzea hori bakarrik falta zait. Hau, epelduko dugu, eta hemen hegaluzea egiten hasiko da. Hori da. Imazke beak esan du bezala, gogoratu hasiera nola esan dut, da, 3 gehi gastronomia. Gehi gastronomia. Beak herrian duen, lankide eta lagunak, azkenian lagunak die eta askotan gauzak egite ditugu, baina askotan bakarrik elkartzen geha hitz egitea. Zati, azkenian bat bestearekin beti ikasten ditugu gauza pila bat. Badakat partaide bat nitrogenoarekin baita egin dituela gauzak, eta azkenian teknika desberdinak beti ikasten da. Duda bat edo beste euki ezkeo galdetu, edo aizu gelditu nahi zau gabe, edo beti elkarlanean asko laguntzen geha. Nik uste gaur egun sukaldaritza asko aldatu dela. Leno jendia egiten zuen zerbait eta beti izkutatu egiten zuen. Etzan erakusten. Orain dena erakusten da. Eta abantai hori aprobetxatu behar dugu. Ikusten nola txuritzen hasten da. Eta kasu honetan txuritzia da egiten ari dela. Egiten ari dela, hori da. Beste batzutan arrebez. Arrebez izaten da, beste lanien izaten zu egiten, o erretzan ari zaigu, ez da? Kasu honetan, beltzakin hazigia eta txuritzen danean egin da. Eta hau etxean egiten badugu, sartaiakin ondo berotu hasieran eta gero jetxi. Gero pixka jetxi. Hori da. Barrura iristeko. Barrura iristeko. Ikusten hemendik. Bai, bakutzi, hor. Ikusten nola ja hortu nahi den. Txuritzazuna. Baina nahi dugu lortu hori, erdian gordinik gelditzea. Bueno, hori dago prez. Prez largezu? Bai, hola, ondo. Ondo, hau dugu. Saltxamen dena utziko dugu prest. Bai, mitxoleta hasiak askotan ogi gainean eta hola ezagutzen ditu egin bat, ez da? Gaur egun ogi gainean ikusten dire pila bat. Pila bat, hori da, bai. Baina horrela sekula, ez hau gertatu, gure programan egiten. Eta oso hauan krujiente goxua ematen dio zaporea desberdina. Hau asko sesamo aziekin egiten dire, txuria eta beltza nastuta, oso kolore polita baita ematen dio. Baina afari hontako nahi izan genuen pixkat aldatzea, ez azkenian. Horrela nahiko izango dugu. Orduan, hartuko dugu. Ikusiko dugu erditik. Irakutzi.
kanpo galdetik. Eta hemen xerra fina batzuk jarriko ditugu. Garrantzitsua da labana zorrotza izatea. Lau puskatxo jarriko ditugu. Egaluze eta egalamotxa jan izan dugu, beste norbaitek egin da, beste sukaldariak hemendik pasadianak, baina era desberdinetan eta gaur ere beste modu desberdinean. Jarriko dugu. Gure betiko purruzalda, krema inda. Hori da, bai. Ze originala. Eta gero, salsa teriyaki pixka gatutako diogu gainean. Men Japonia ez dago, jun beharrikan. Beraiek honera tortzen dira. Hori da, bai. Zerbaitegatik izango dira. Zerbaitegatik izango da, bai. Puntutxo bat. Eta gero. Sakura broteak. Sakura kimu edo broteak. Kimu hori, bai. Apaintzeko, ezta? Apaintzeko. Apaintzeko eta jateko. Eta jateko. Platerian jartzen dian gauz guztiak, jan behar dira, hori da. Ez bani da jatekoak, hobeto ez jartzia. Eta, kaso honetan, piper pare bat jarriko diogu. Pare bat. Nahiko izango. Dotoria batera. Benetan dotoria. Eta orain gure xefaren azken ikutu ezan, eta dotoretik aparte, aber, bexua dagoen. Orantxin bertan. Porruzalda egin eta termomizean bukatu. Gernikako piper berdeak frijitu. Egaluze zati eder bat mitxoleta hasiekin bildu. Zartagian egin. Azpian porruzalda ipini, gainean egaluze zatiak, piper berde eta sakura kimuekin apaindu. Zatatzera. Bai. Ea, mitxoleta hasiebek ze ikutu mandioen egaluziai. Ni egaluzia jaten ohituta nao, baina, gaur, ziaro desberdina da. Epela dago? Epela dago, bai. Hori da, temperatura honian. Eta hasiek eman dioen ikutu hau, niretzat ziaro desberdina, egaluzia jateko momentuan, baina animatu. Egaluzia egiteko beste modu bat. Bai, desberdina. Hori da, zora harra da. Jende ahi egin genionean afaria, asko gustatu zitzai. Bai. Oso ona, oso ona. Eta hastia, izugarrizko hastia pasa dugu. Teknik aldetikan izan da, ikasteko aldea, ikasi dugu. Askotan erabiltzeko arazoak izango ditugu, baina gutxienez gero apreziatu gauzak zenbat lan duen eta denbora zenbat bihar dan eta hortan, jakiteare, Bai, ni bakit, agian egin ditudan teknika batzuek etxean egiteko zailak direla. Baina, bueno, pixka jendea ikusteko, gaur egungo sukaldaritzan ze teknikak erabiltzen diren, baita da baude beste teknikak oso aurreratuak oraindik ikasi behar ditu dela, espero dut. Bai, zu beti pentsatzen ikasten jarraituko ezula, baina guk aste honetan hartutako datuak edo aukera hau oso aberazgarriak geudetzako ere bai. Eta, bueno, eskertzeko, nik aste honetan gaina oso gustora egon naiz, gure jatetxeko ardo botila bat ekarri zuegut, bai, personalizatatua dakaguna, jatetxekoa, zuentzat. Hori da, eta hau da, zure etxian dagon erreserba o kriantza? Bai, reserba bat, etxeko reserba bat, brontze kolorezkoa, eta gero badaude baita zilarrezkoak direla kriantzak. Hau erreserba eta zilar koloria kriantza. Hori da. Eta ze originala, etiketa moduen, beste batea. Zuentzat eta ekipo guztiarentzat, edateko, eskerrak eman denei, eskerrak eman baita hor nire kuñatuari nirekin etorri dela gaur laguntzeko. Eta, bueno, niretzat izan da oso esperientzia polita. Eta guretzako plazerra, zuri lanean ikustea. Bai, ikusten naiz gustatzea, eta, bueno.
Hori ba. nahi duzutenean. Zure lantaldeai eta Nire eskerrak eman. taldeari, nire emazteari, emazteari, Naiara, Koldo, Maitane, txikitxoi, utxo handi bat, Loreari, Lorea, etorriko hemendik dena. pare bat hilabetea jaioko dena. Eta bueno, nahi duzuna tarte. Hola xen, gustora maitu dugu aste hau, eta guk beti bezala datorren astean jarraitu egin behar dugu gure saioarekin, eta izango da beste norbait, hori da. Gu berdin danako jarraketuko dugu. Hori da, bakoitza bere lanian. Bakoitza bere lanian, baina Hori da. oso esperientzia polita izan da. Bale, bagoaz, zu guztiak ondo izan, eta astelehenetik aurrea, beste norbait, zein ote da, badakizue, zaion eta zeue jakingo dizue. Aio, eta ondo izan. Agur.